Eguerdion, Euskal Herria eta Eguerdion Txorienetarrok, hemen gaude, beste behin, asteri bukaera ematen, gure etxe txiki honetan. Etxe bat dala, hau, Jendeak, askotan, bitu, etortzen da jendea eta kanpotik ikusten duen, ez dugu, kanpotik hor telebistan txikioa ematen du. Ba ez, zema bat Alberto, 50 metro karratu, erolakoan, 50 metro karratu, etxetxo bat, baina, kasu honetan, gure plato txikia eta sukaldea badala. Gaur ekarri zut, errezeta bat, aste hauetan ibili gara, Eneko Atxa eta Eneko Aspetaz hitz egiten. Bai. Eta gaur hitz egingo du. Eta bere errezeta bat, hau gaizkak pasatu zidan, gaizka lagun batan kuadriakoa, umen kuadriakoa. Eta bera esan zi, lehengunien Atxan errezeta bat egin nuen bere jatetxean dastatuan eukala eta ez da gizar da. Eta padaukazu, eta bai, pasatuko dizut. Pasatu zidan. Eta, 2, 3, 4, 5, 6, 7 osagaiekin Eneko Atxaren jatetxeko errezeta bat egingo dugu. Eta izena da arrautza, garia, artoa eta pipermorroak. Gero, nola lotuko dugun hau dena? Ikusiko duzue. Baina hau lehen errezeta gure ostiral bizitari hauen egunerako. Eta bero horrena, itelu? Nik Euskal Herria utzi eta patata arabiarrak egingo ditut. Berez, izango diolako patata min batzuk, bai? Brava batzuk, baina, ikutu desberdin batekin. Oso, ondo. Horrela doa gure gaurko eskaintza, eta oberena izango da, lehen errezeta nola joango den, esatea. Pipermorroak labeko erretili batean jarri, eta 180 gradutara ordu betez erre. Ordu erdiro, buelta emanez. Atera, irestontzi baten gainean jarri, pisua gainean jarri eta utzi gau osoa sukua ateratzen. Arrautza batekin, perretxiko hautzarekin, ekilore olioarekin dagatzarekin, maionesa bat ingo dugu, bestaldetik espagetiak frijitu ingo ditugu, ostu eta gero zati txikitan moztu, arto ogia xerra finetan moztu eta oliotan frijituko dugu, eta bukatzeko, behin piperren ur daukagunean, lohitzaileak ditu, hau loditu, eta honekin espagetiak pixka bat landuko ditu. Plater baten oinarrian maionesa pixka bat jarri, gero espagetia gainean, arrautza gorringoak ur berotan epeldu, gainean jarri, inguruan beste 4 maionesa puntu, artoa aldamenean apaintzeko eta zerbitzatu. Bauzka gauzak, Pilla, azkenen, garia ditu dio espagete batzuek. Garia da espagetia. Ez hau zu, sei osagai ditu. Osagaia bai. Osagaia bai, baina gero daukan lana. Lana, behitu, oin ikusiko zu lehena, behitu, piperra, 180 gradutara labea, eta ez olio gabe, ez ezer gabe. Olaxe. Olaxe, bere hortan, labera, ordu erdira, buelta emango diogu. Guztira, ordu bete behar dute, hauek 180 gradutara. Bagoaz barrura, eta 180, ordu erdi gutxi behar, gero buelta, eta gero esan dakoa. Ingo ditugu, hemen atera, irestontzi batean, pixua jarriko diogu, eta 12 ordu gutxi behar hemen bere sukua botatzen. Ez da askorik atarako, Hau martxan alde batetik. Hemen ura berotzen, espageti batzuk egosteko. Hori bai. Aldente esaten dute italiarrek, ez? Aldente zema minutu izaten da? Normalian, espageti batzun dako, 7. Sortzi. Bai. Asko jota, 9. Bai. 4 minutu. 4. Eneko dizit 4 minutu. Orduan, gatza botako hemen, eta irakiten hasten danean, espagetiak egiten hasiko. Eta nikoin, salata pixkat, eta hitza ematen dizut. Hau da, nire nahi egiten duen perretxiko hautza. Perretxikoa jaso, lehortu egiten ditu, eta gero birrin egiten du. Hau, Eneko gero ziten du, eta nik gratis daukat etxean. Eneko. Baina, biok aman komunian daukien gauza bat, Zigoriturrita eta Eneko Atxak, biak sornotzakoa dira. Ez, bera sornotzakoa ni eubakoa. Euba da Republika Independientea. Baina sornotzako usue da, ez? Nok esaten da hori. Hori arpegira ez ditinok esango niri. Nik hori entzun dut, Enekok eta nik berdina daukagun bakarra da, biok iraiaren 14 jaiotakoa gara, eta bion, berak bere alaba eta nire nere semea, egun berdinakoa daukagula. Baina bera da, eubako auzo handiena zornotza da. Eta Leioako sukaldaritza eskolan ikasi zula. Baita hori. Bixok. Bai, eta bera guapoa da. Baina, hori beste. 70. hamarkadan jaixotakoa bai Bixok.
bai, bera 3 urte gaztetxuko, ez? 37ko ere zeneko? 7 bai. Bueno, baukotzu eman komunea holan gauza batzuk. Ondo ingurua jaio gara. Hori da. Bueno, Enekok 28 urte zauzkala 2005an zabaldu zaben bere osabakin Azurmendi jatetxia, izan zala, printzipioz, txakolindegi txiki bat, olako jangela txiki batekin bebai. Eta gero, hortik, 2005, oindala esebez, eta 20 urtetan auki dagoen, buma edo, izan da, sekulakoa. 2007an jarro zauen bere lehenengo Michelin izarra. 2011an bigarrena, 2012an hirugarrena. 35 urtekin gazte zala, 3 Michelin izarreko jatetxe bat batien. Eta egia da, gainera jaso ditxula sari batzuk, gainera jatetxe jasangarriena, horrak izer berdiak, daitzautziena Michelin izarrak, bebai agertu da zerrendan, jatetxe onenetariko zerrendan, mundukuak, beraz, meritua bauka pila bat, eta hor larrabetzun dauka, jarraitzen dago egitzen bere jatetxia, bauka beste jatetxe txikitxo bat bebai, eskontzak eta mate ditu, eta ointxe ja, internazionalki oso ezaguna, ze badauzka jatetxe desberdinak munduan zehar. Besta, deneko, Tokian, Japonian uste bat zeukala bat, ez? Bai. Uste dirik izuela bat. Londresen fijo, hori nik bakit, baina pila bat ditxula, eta jatetxe ez gain, dauzka proiektu pila bat. Bai, Eneko ezagututa nik berarekin lan egin dut, Etxebarri bideok egon ginen. Eta bera ezagututa nolakoan, eta jarri-jarrata, geldi egotekoa ez da. Osa, gindila bat. Pipermina. Bai, ero pipermin baten gainera erori izan, eta ez du lortu ateratzea. Hor daukan tokitik, bai, ez da geldi egoko, ez da... Bere proiektu berrienetik zaharrenera, jatetxiak kenduta. 2008an, esan dutzu egu hemen, behin baino geixautan, delicious.ai webgunea zabaltzen dau, Eneko asperekin batera, adimen artifiziala erabiliz, menu desberdinak etxeko jatetxien dako, eta olakoek. 2019an, Xabier Uribe Etxebarriakin, bestfarmers.com izeneko plataforma zabaltzen dau, bertan ekoizlien produktu txigiak eta saltzeko, olako dendabarik bidien, eta orduan, ekoizle txikixek eta baserritxarrek eta hori gotza itxuste euren produktuak eta ezagutzera ematen dira. Berez hori bere produktua. Eta 2016an zabaltzen dau bertan Larrabentzu jatetxean bertan Jakin izeneko sorkuntza laborategi bat. Beraz, egia da, beti egon dela oso, konpromeso handixa izan dagoela beti horrekin, ez? Jasangarritasunakin, hurbileko produktuakin, gastronomiakin, eta azkenian, ez dakit, nik uste oroitzapen bat sortziakin janarixan inguruan. Osa, ez dala jatetxe bat jaten emoteko da listo. Berak, baina edagolan, ez dakit. Bere jatetxera ni behin jundan hau, bere nire bikotearen urteak izan zela, eta gonbidatu, ingala, 6 urtero jungo ginen. Bai? Eta, esatez, ez da bakarrik jatera. Sarreratik dan esperientzia, ez? Sarreran jasotzen zaituztenean, gero han lorate egitik, gero handik bisita egiten dizutenean, erakuste, gero dastatzen dituzunean gauzak, sukaldea ikustea, dena da, esatezu hau da, antzerki obra bat ikustea jutea moduan, ez? Solako hartu joan, eta dago hor koreografia bat dagoela. Bai, da, azkenean pentsauta dago hor piknik txikitxo bat itxen dutzuela, eta egia da, nik uste dut, ordaintzen dozunean, hori barne dagoela, ez? Eta esperientzia hori eskertzen dozula. Ez azkenean, jaten da, ondo jaten, leku askotan emote dutzu. Baina, esperientzia berezi hori... Eta ondo janda, Zer gero, jenteak esaten, olako tokitatik gozekin atatzezak, gezurra. Gezurra eta hundi, azkenean, ez da, malau platerro ezberdin jaten dituzu, ez da izen badien. Eta... Bai. Oso, ez da, ikusgarri. Hemen ikusi duzu, bota diot, maionesa bat indugu. Hartu dugu, arrautza jarri dugu, gatza bota diogu, gero ekilore olioa, eta perretxikoen hautza. Orduan honek, azkenean, zaporea perretxikoena dauka. Gero, ospin tanta bat bota diot, Eneko barkan ezala, Eneko nerrezentan ez zuen ospine jartzen, baina niri daztatu dut, eta ez zait guztat. Holan, zerbait, bizipuntua falta zuela ikusi dut, eta orduan, Eneko hori, nerekin lan egiten zuenean, kasurik enion egiten, eta oin, naiz hasiko, eta 5 urte berandoi, berari kasu egiten. Eta piloan maite dut Eneko nik, Apareko.
Baina, hori, orduan, eta oin, bueno, hau, biberoi batean, zaskenean gero ingo duna da, bueno, puntu batzuk hemen, egia da, berak errezetan jartzen ditugulan lore ezberdinak jartzen dizkio, eta han lorekin eta jolasten du, puntutxuak, eta holako, ahi esan platerak oso apainduak, edo oso juten dira bereak. Politxak dira. Bai, gurea erresa baldera botatzea izango da, bueno, etxean indakoa. Eta, esatakoa, biberoi batean, ez badukazu biberoi bat olako mauka batean sartu, eta hau, listo. Badaukagu. Gauza bat, kenduta, piperrak labean, maionesa eginda, hemen Leicester irakiten hasiko da, eta espagetiak, ja irakiten daola, egozingo ditu. Eta hauek, hori, 4-5 minutu, hemen ere ez dakik kasuin. 4 minutukin hauek... Bueno, ikusiko dugu zelan geratzen dien. Nik grazien zidan, gaizka esan zidan errezeta, bai, garia erabiltzen dut, baina garia bak zer da. Bueno, zer, garia hartu, garia osorik hartu, eta garia saltzen dute, eta inaldozu egozi, arroza izango basa moduan da. Ez, garia espagetia dira. Bai zera, eta, bueno, egia esan, arrazoia badauka. Garia irin eta ura. Azkenean egia da, badala. Baina, berak deitzotza, garia, artoa, piperrak eta arrautza, ez? Arrautza indarasko emate dutza. Eta imaginatzen dut, arrautza kalitate honezkoak aukeratuko ditxula bere jatetxean. Eta baserriko arrautza. Baserriko arrautza, gaina holan deitzen da, baserriko arrautza. Gero nahi baduzu, pixka gareztia izan, Eusko Labeldun, baserriko arrautza, ero gure etxeko zelaietan ibiltzen diren oioen arrautza. Horrekin? Horrekin ja platera bikaina eta aparta nota honekua, fijo. Eta egia da, badauela desberdintasuna arrautz industrial batekin eta Eusko Labeleko edo, baserriko arrautz baten artean. Normalean horrek zeitzen dago, oiuak kanpuen egotia, aske bizitzia, eskaixola baten hori, ez dakit, bata bestien gainean da argirik ikusi barek, horrek pila bat itzen dau, eta bebai elikadurak, ez? 150 baino gehiago hartua izan bida, baina berez, izan bida belarra, zerealak, eta hor, eurak aske bizi dienean hartzen da bien jana deixa. Hortan elikatzen badie, horrek ingo dau, gorringoa goxuagoa egotia, zuringoan testuria bebai dentsuagoa izatea, eta nik uste dut begibistan bakarrik badauela, zuk arrautza bat frigitzen dozunean, zein dan ona eta zein dan txarra. Zein dan, industriala, esan dezagun, ez? Hori ezakit, gorringoan kolorian, gero, nik bakitzen nuen igartzen duten, ogixakin nolan zapaldu eta ogisa itxastuta geratzen danean gorringoan. Hori da? Eta egia da, jentea uste du, ez honek hartoa eta asko jaten dutenak eta gorringo oso gorrizka dukate, baina ekologikoan lantzen dituzten arrautzak, kontuatu gara zaete, horiskagoa dira. Ez dira ingorriak, horiskagoa dira, eta argi dagoena da, arrautza freskoa dela jakiteko, trinkoa. Hau da, kraskatzen dugunean, sartaian irikitzen mazaigu dena, ez da freskoa. Bildu hori, etxean oiua dauzkagunok eta jaso eta zeituan frigitu dituguna, badakigu zer dan hori, ez? Aztenean, gorringora, zuringoa, bildu da txiki-txikia geratzen danean, hori da, arrautzarik freskoena, eta, hor berdin da, etxean, baserrian daukagun pensua jaten badute bakarrik, eta ez dira zeleira ateratzen, gureak zeleira ateratzen dira, eta hor freskoa bada, hori ere erra da. Egia da, gero, elikadurak zekusia badaukala, noski. Eta betu, gainera, arrautza on bat aukeratzeko arrazoien artean, beti, ez dakit, egoismo aldera edo joten dugu, baina egia da, saporetxua hauek diela. Baina, saporetxua hauek izatea ez gain, nutritibo hauek badie, ez? Nutrizionalki asko ez interesanti hauek. Gainera, arrazoia aukeratzeko arrautz on bat, industrialekin alderatuta, alde batetik saporetxua hauek die, beraz, horrek guri ondo itxosku. Nutrizionalki bai askoz bai interesgarri xauak, eta gero animalixan baldintzak, ez, ondo kontrolatzen diela. Eta gure, ez dakit, bizilagunei, eta ondoko, baserritarrei, emoto dotzagula lana, eta dirua, berdaz, guk beti, baserriko arrautzak. Hemen, arto ogia da, zetrinkoa dan, bera, ez dakit egia, ogia erabiltzen duen. Ez etasun maia ondisa dauka horrek, ez? Hori da, nik, sopan, ez sopatan golsaltzeko ezautu beti jateko. Ogi moduan ez da jaten. Hirugarren pisu batetik erortzen zaizu buru gainera. Honek, bitu, dan satirako,
Hau trinkoa da. Hau zela erosten da. Hola, Alex eskatu, holan, zati bat, daukate holako, eta zuk esate dizut, galdetzen dizut, zenba nahi duzu? Eta zuk hartu eta moztu ite dizu zure aurrean. Artogi bezala? Artogia, baina, hau da, artoa. Gero da, sartzen dutena hor, denda batzuetan da, artogi bezala, baina da, dauka, irina, gari irina, gehien bat, eguneko haundi batean gari irina, eta ero pixka bat, harto irina, baina azkenean glutenik ez dauka, orduan glutenea ez badauka, ez da altzatzen. Claro, ez da pusten. Honek ez dauka, ez da hartziduraik, ez ezer, hori da, dana, hau da, bloke bat, esaten dana, bloke, baina hau, gero, kafe esne bero batekin, pusketak egiten duzu, eta esne sopa egiteko, hau, hortarako, zora garri da. Gero, holan, Alexek hau gozalduta gero, karakatia egoten dau, goraino, edo zer, bestela, ezin du, hau behar du. Ba, hau ingo duena da, olioa jarriko dugu hemen, eta, bueno, hemen ingo du. Eta frejitu ingo dugu. Oliotan, frejitu eta jungo, azkenean kurruzkari nahi dugu. Nik labanarekin egin dut. Berak, noski egiten dute honek urdai azpikoa mostekoarekin, fin mosten dute. Baina, bueno, ikusute ezazuen, etxean ere olako gauzak egitea badagoela. Lehenengo, zabalaldera mosten ibili naiz, horan txikitsuak ateratzen dira, zekero olako aldeak atala beharko ditugu bakarri. Baina, gero esan du, zetu behar nahiz luzetara, baten luze ateratzen duen, da, gure labanak ona dira hemen, Oso ondo. Da, zigorrek, errezeta hau, bueno, lagun batek emosotzan ideia, baina errezetia Basket Team izeneko webgunetik atara dau, eta horrek Euskadiko Administrazio Orokorrak eta EITBek sortutako webgune bada, azkenean fundazio bat, eta bertan, kirolari ez profesionalentzako, baliabide pila badauz, euren lana edo kirola, hobeto egiteko. Profesionalizatzeko. Hori da, profesionalizatzeko. Orduan, imaginatzen, errezetak gauko dituztela, nutrizio lan aholkua. Bekak, kirolarien dako ematen dituzten bekak, eta hauetako hemen, ez da izan badoden. Oin bertan bastimen, ez dakit, baina hau urtetik urteak erotak gehiagora, baina hemen Odei Jainaga izan dugu horkoa. Gero, Aitor Frantzesena izan dugu, Basket Team dagoela bebai. Norzan hau ezen eska zurlari bat, astu itzen zait, bere hori izan genuen, eta beste bat. Eta gero, peina, arraunlaria, piraguista ere, txorien izan ditugu, Osa, hainbat daude. Eta Maialen Txorrau izango zen famatuena, hor dago, eta Maialen Txorrau, hau da, piraguismoan, urrea Olimpia jokoetan irabazitakoa, eta, Euskaldun, badabiltza urtetik laguntza dira, azkenean die bekak. Honek dirua ematen dizute, nik eskatu nuen, baina nire ziaten eman. Esatzen eman? Karo, honek esan zen, honek txiloe bauka. Ez, orduan neukan, orduan oso honan itzen korrika, baina neukan, enitzen titiritero gaur egun bezala. Orduan bakarrik korrik egiten du. Bueno, diru laguntza hau edo laguntza hau jaso da bien pertsonen artean, Ainhoa Hernandez, bebai badau, eskubaloian, bera fina, 2016an lau nazio torneo irabazi zauen Espainiako ligan, eta finalian irabazi zituen Norvegiari. Norvegia dela gaur egundo irabazlia, txapeldun olimpikoa, mundiala, kontinentala eta dana. Eta horre irabazi zotzien. Beraz, bertan dago Ainhoa Hernandez, Ainhoa Amurua triatloian, igual ez autuko zuzu. Ainhoa Amurua, egon zan, jubilauta dola. Jubilauta. Iaz hasian kompetitzen. Inigo Llopis bebai egon zan, eta Inigo Llopis igeriketan, aurten, paraolimpiar jokoetan, ekarri du baita medaia. Eta Aitor Puertas, bera, piraguismoan 2010an hanka galdu zauen, eta 2013an hasi zen snowboarda egiten, eta horrekin joan zan gero paraolimpiko jokutara Sotxin. Beraz, egia da, hemen Julenek galdetzen euskun, garrantzitsua da kirolari ez profesionalak ekonomikoki laguntzea, da nik uste dut, ezinbestekoa dela. Azkenean, kirola ez da bakarrik zehose fizikoa, Da, bebai, balioak sustatzeko modu bat, da elkarlana, da, ez dakit, esfortzua, gozamena, da, apurtxo bat, hori premiatzea da, nik uste dut ezinbestekoa dela. Azkenean, ogibide bat, jente honendako ogibide bat da, zeintzuk, maila honetan, jentea ibiltzen da maila honetan, ezinezkoa izango zen, oia ezinezkoa, 8 orduko lan bat, eta gero entrenatzea beste 4-5 ordu erodan alakoa. Eta gero hartu, eta jaia eukin zure lanean ero, jai ematea zuri, joan alizateko, ez dakit nunko kompetiziotara munduaren beste puntan, 2 astero juteko. Orduan, hau nahita nahi eskoa da, eta alde hortatik,
bueno, laguntza, hori, ekonomia hori bekak, eta batzuk, zorionez, ontaz bizi dira orain. Bai, segisa da, badauzela kirol batzuk, arreta mediatiko pila bat ematen jakiela, publizidadia, diru pila bat joaten dela, kirol gutxi horreitara, gainera ia beti gizonezkoak izaten die, jokalariek, beti futbola, saskibaloia, tenisa da, holan, badauz lau kirol, gero badauz beste kirol pila bat, jende profesional pila bat, eta horrek ez dauela arreta mediatikorik, ez inungo ez jasotzen dut, beraz, bitxu olako ekimenak eta diru laguntzak egotien, niri pentsatzen jat? Nahi eskoa. Behar da. Ezkenean, Inigo, gero Jopisekin egon ginen, aurten berarekin koinziditu nuen berriro, Gabonetan, abesten. Gaina, bastimekoak atera ziren, ikusi zenutenak, Gabonetan nola abesten genuen guk, bastimekoak izan ziren, ritmorik ezaukaten horiek dantza egiten, horiek ziren, kirolean oso onak, baina esan genien, zuen izan minparrandan, atara eta gerria eta malgutasun pixkat eman behar, zuen. Oksidatuta zauzena. Arritmikoa ziren, erabat, zeukaten... Baina hori Euskaldunon gauza da. Ostra. Euskal mokorra esaten dana. Badaude batzuk askeagoa daudenak, arek egia da, Patri. Kalimotxoan dantza, bakitzu ez? Kalimotxoa hartu, barran da. Ez da egit horrena da, baina kontua da, hauek karta kontuan, inoiz jolastu kartetan, ez? Bai. Espatak badakizu. Bata bizkarreti sartzen badizute. Hola, gatzeza. Gaixuak. Zuk erakutzi bitzu. Barre batzu bota genitxo. Zuk erakutzi zera dantzain da. Baina gu lotzatuta ginenan, bai? Zerringo ete gendun da esan gendun. Hauek ikusita, gero? Lotzarik, ez da baina badau, jendiak, ez daukala, inungo erritmorik, ez dugura basketimekoak diela, baina nik guan izan nintzenean, joan ginen, mutilai engainatu inotzan. Bai. Eta esan otzan, goia solako saltza ikastaro batera. Bai, zera. Bai, da, geroan erakutzi oskuen basela saltzain. Eta joan ginen gu bisok, eta justo Italiako bikote batekin koinzidu gauenan, da daurak bebai etorrin ziren. Nik ez dut ikusi, sekula, hain txarto, dantza egiten pertsona bati. No, ez zure mutila? Ez nire mutila hona. Bale. Italiarrak, gainera, ziren pauso simpliak, hanka bat aurrera, lehenengo holan, hanka bat aurrera, eta atzera. Holan, hasieratik hasi ginen, da, bestiak, bi aurrera biatzera, da, eske, hau, espadau dominatzen, txarto goiaz. Beraz, ez dakit. Gu baino okerragoa badaude, Euskalduna baino okerragoak italiarrak. Antza? Ez da italiar danak, baina hau, ezagutu gobena, bintzat? Bai, Oiek, kasualidadea horiek izango zian. Hau, holan txigortu arte edo lehenago igualatarako itxuso? Esaten du, burbuiak gelditzen direnean, eta nik itxaroen du burbuiak gelditu arte, zorain di burbuiak, gaina errezetan jartzen du, Errezeta honek bak uste dukan ona, zegoela erderaz eta euskeraz, eta euskerako indu dana, kopiatu, teitxasi. Bai. Guk gure errezetak egite ditu, beti moldatu inberse izaten ditu dara, bau, berri indut. Kopiatu, teitxasi. Eta hemen ikusten da. Orain di, burbuia botatzen dituela, eta egia da, konturatu naiz, holan txigortuta geratzen dene, ja utzi duela burbuia botatzea. Oso ondo. Kirolari xei buruz, egin berba. Eta kirolariak zetaz bizidia? Jatetik, fizikotik, ez azkenean, fizikoa da. Jatekoa nahi eta nahizkoa da. Bai, hori bizitzeko. Baina, azkenean, errendimendua bebai, hobetzeko, eta euren kirolian, onenak izeteko, elikadura zainduin bidaue, bai ala bai. Bai. Horretarako, ezinbestekoa dien olako talde handixak, proteina, horrekin gotzalako, giarrei deskantsua emon. Berreskuratu, da bai. Horregatik esaten da, entrenamendu baten ostian, proteina hartu bidala. Gomendatzen da, pixuko kilogramoko, bai, zema gramo? 1,6 proteina. Hau da, zuk pesiatzen baditxuzu, 10 kilo, ez dala inoben kasua, bakarrik ume txikitxo batena, hartu biko itxuzu, 16 gramo proteina. Zuk pixatzen baditxuzu, 100 kilo, hartuko itxuzu, 160 gramo proteina.
Orduan, zuk hor, ez dakit, kalkuluak eta inbiko itxuzu, horregatxik hasten dira, kirolari batzuk gauzak eta pixatzen, zesate duzu. Oiasko papar batek, baina dietista daukate eta jasaten dit, ez da gizema jan behar duzun. Baina hori, 1 gramoko, oiasko papar batek dauzka, 18 gramo proteina. Zuk pentsa biozu, nik hartu bitxut, ez da gizema gramo proteina, da, bueno, hor, itxitxuzte bere kalkuluak, eta... Eta hidratoak gehiago. Hidratoak, pila bat, hidratoak, jamitxuzte, 2,5 gramo pertsona. Gasolina da, azkenian. Claro, azkenian hori biozu gorputza funtzionatzeko, edo gorputzan, zuk bizitzeko, zuk, nik, zigorrek mundu osoak, kirolari batek, pentsau, azkenean, askoz be gasolina geixo kontsumitzen dauela, guk baino. Azkenean, batek esango dau, 6 edo 8 ordu, ez dakit, ofizina lanian, beste batzuk, nik 8 ordu, ez dakit, autobusa gidatzen da, nik 8 ordu, ez dakit, eske batzuk 8 ordu da, entrenatzen egoten die. Orduan, gasolina ezinbestekoa da, eta horrek karbohidratoak dira. Baukatzu karbohidrato sinpliak, izango zienak, gari xurixak, arroza xurixa, da horrek, emangotzula indarra lehen hau, eta badauz, integralak dienak, berandu hau emate dutzuela energia hori, poliki hau, baina askoz begeixa birauten da bana. Eta gero gantzak, beti izaten da, kirolarixak ez da gantzarik hartzen bai arte itxuste, baina gantza onak, baina geixetan esan duguna, oliba olio ona, intxaurrak, izokina, aguakatea, eta olako gantz osasuntxuak. Txokolate, palmera txokolatezkoa ez. Horre gantza euska baita? Palmera txokolatezkoa ez. Batek esaten zaren, jo, zein da zure... Landare politxena, ez? Landare politxena, palmeria, ez. Ez. Ez hori ez da... Txokolatezkoa. Bale, ikusi zuen, labekoari buelta eman diot, eta beste ordu erdi utziko du, bitartean garia, hau da, espagetiak, pixkan, eneko parkatuko 2 minutu gehiago utzi xiotolan, hauek, mostenoa, eta ezerrez, badaukat hau, gero izango da, maionezain daukagu, ogia badaukagu, hau egosi da eta satitzen, eta arrautzak izango da, gorringoak hartu, katilu batean hemen beroa jarriko dut, pixka sartuko ditu, epeltzea besterik ez da izango, hotza kentzea, eta gero, muntatzen jungo gara, behar dudana da, labekoa ateratzea, eta hori lodituko dugu, haue dira, erabiltzen dituzte, jende helduak eta ezin duena tragatzeko likidoak eta honek egiten du, loditu, baina ez da berotu behar. Ez da harto almidoia bezala berotu inbar da ez. Hau urari botatzen diogu, koiarka, nasi eta honek gorputza ematen dio. Orduan, sukua daukagunean, gero ja platera muntatze besterik ez da izango. Orduan, bada horan pixkatu hain baina txoin, beste batzuk aurratu inbar ditu. Nik uste dut, osai guztia dauzkagoela, Patri. Hemen daukau, ura, piper morroana. Bale, marroizka ataratzen da, Bai, iuna. Hemen, oin jarriko duena da, ura bero-beroa, eta ingo dituguna gorringoak pixkat berotu. Ez duena esaten, errezetan, bukaeran piper sukoan nun erabili. Orduan, nire interpretazio izan da, hartu duela... Salda izango da, baina ez du esaten inundik inora ere, baina bai esaten duena, gari estofatua, erregozia, jarri oinarrian. Eta hau egozia dago bakarrik. Ez que nik platera hau ustot probauta baukatela. Eta da holako sopa bat izango esan bezala. Hau ona botaten da. Orduan, hori da, behar du hau egotea. Orduan nik ingo gana da, nik eneko ikasi, ni bizi naizen artean, betiko naiz egongo, hartu, eta hemen salteatuko du pixkat, o berotuko du, zuko ur honekin, gure garia. Orduan, hori hor, eta hemen, botako diot, neurria, gutxiko era, holan zerbait, geratzeko holan krematxua, orduan, hartu. Gustau likido apurtxoa gehiago botata be. Ez du nahi, baina gero ez da mendi moduan geratuko, ze mendizka bat usten du berak. Bai. Bai. Igual ez gabiz orduan plater berdina. Ez da, argazkia dago, hemen Basque Teameko web horrian, argazkia agertzen da, nola aurkeztu behar dan errezeta hau. Orduan, hau da nire interpretazioa. Ingo dudana. Ontsa bai, hor garixa eta, espagetixak moztu biharrean, saltza itxuste, holan sopak eta iteko bolatxoak. Bai. Horre jarrita, ez? Bai, ero bulgurra erabilita. Hori da. Azkenean berdin da, ez? Pausotxo bat gutxia. Eta hemen kozinatu ez dugu ingo, bakarrik berotu ingo dula. Orduan, plater bat atatzen badiazu. Bai.
Oinarrian, esaten duena da. Platera zelako. Hori, bai, venga. Oinarrian jarriko dugu maionesa Vale. puntu bat. Gero, hau, ja epela daukagula, zua izaltzen baiazu, horrela, mendixka bat ingo dugu, gari mendixka bat kasu honetan, eta erdian, inbar dugu zulotxo bat, gure arrautza gorringoa bertan sartzeko. Orain, hartu, berreskuratuko du gure arrautza gorringoa, epela dagoeneko, piperra zapore izango du, ez? Hemen, erdian jarri, jak, oina purtzen ari zira. Inguruan, 3 atal harto, bat, 2, 3, eta beste 3 puntu Holan puntutxo batzuk. gure perretxiko maionesarenak. Hemen loratxo batzu jongo ziren, Eta gero dana gatze nahasi, larri ez? pixka bat, Gero dana nahasi. eta gero jateko gare, behitu, ni jaurratu dizut. Hemen pixkate, puskatu zaigu, baina horrela politagoa da, horrela nahi nuen egitea. Hemen daukazue gure baserriko arrautza, garia, artoa eta piperra. Zigornik beste izema jarriko zen. Bota, Eusko karbonara. gazta ez dauka. Bueno, karbonarak piperra, bez? Orduan, bueno, vale. Ze dana nahasiko edo? Nasi, dana, nasi. Eta zuagon zinen, nik ez dut hau daztatuan. Hau, errezeta hau, 2020koa, bueno, bintzat, hor web horrian, 2020an dauka. Goxua. Una, hau, kuadriakoekin lagunen artean iteko lan esateko, hemen, eneko atxaren errezeta dengo du. Ba, fina eta behitxu. Ja, lauko jaretan, ez da zebe geratzen. Ona daun seinale. Bai. Bueno, ez da bainona, ekipo. Etzaete galtzen ezer. Pikante, gasixa. Txarra. Bueno, eta hau espodotzu guzten, nik emongo zuen nire errezetan apurtxo bat. Ja, patata arabiarrak. Nik pikoteorako, hau holan plater nagusi bezala uzten badugu, nik pikoteorako beti ondo sartzen dien patata batzuk. Vale. Normalien patata saltza minakin zerbitzatzen die, baina nik saltza hori, apurtxo bat espeziatu egingot, eta saltza arabiarra deitu dut. Hola xeingot. Patatak azalata guzti egosiko ditugu. Bitartean maionesa estixakin, ziapiakin, espeziekin nahaziko dugu. Gero izango da patatak zuritu, zatitu eta saltzakin estaltzea. Berez hemen daukat ura irekiten, eta gero denbora holan aurrezteko aldozue patatak hemen sartu, eta gero zatitu, osten dienean, edo zatitu eta gehitzu. Hona hauak atarako die, osuak egin ja, ze azkenean ezetasuna barruan geratuko da, baina, denbora ez bagabiz da... Bai, argi dauna da, kraskatzen bai jozu eta asko zaskarrago bada, patata tamainaren arabera, handia baldin bada, beti esaten da 20 minutu, baina 20 minutu baino gehiago izaten da, patata handi bat osorik egosteko ordu erdi eta 40 minutu bitartean joaten da. Bai, patatan arabera. Bai, eta gero hor kraskatzen badugu patata hori, 15 eta 20 minutu bitartean egosita izango genuke, eta gero hori, patata minekin bi aukera dauzkazue. Hemen egia da gehiago eramaten da, egosia baino fregitua. Bai, ni lehengo aldiz atara sostienean patata, gehiago, egia da, patata minekin gehiago izaten dela frigituak, baina Valladolid zen uste dut izan zala, baina nausisa izan nintzen, eta patatak aliolierara eskatu nitxut, karo, nire arrasateko tabernetan, beti frigituta alioliakin, eta negozixak tenek izaten baina. Zela? Eta saltza mina hemen bebai guk gehiago esaten dugu, molako pikante bat gainetik botata, baina holan saltza bat Madri aldian da dela, holan, gorrizka aldera, baina ez da hemen be maionesakin normalen identifikatzen ditu, maionesa pikante bat, ero alioli bat, baina saltza minan da, mina da, benetan.
Eta da, piperraltzarekin, eta iten da nolako saltza bat, eta esan dakoa, batzu iten dituzte egosi eta gero frijitu, hori aukera bat bai badala. Baina nik onenak, proba ditxudanak, eta nik ikuste ditxudanean itxuran eta Katalunia aldian itxe dituztenak, ze horrek beti, jaten die saltza mina eta alioliakin. Holan, bravioliak guk hemengo tabernetan braviolia da izan dutzagunak. Braviolia? Ez dut entzun sekula. Zer iso? Braviolia? Ez patata aliolia da eskatzeko. Ni holako, jute eman naiz, bueno, umei egia esan, da niri gustatzen dizkigu, honek, txibilak, pasatuta horre, horlieran, erolan frejituta, horre gustatzen dizkigu. Aurrekoan, Getarien egon nintzen, aurreko asteburuan, da zapatuan taberna baten, oran, eskatu nauen, bravas. Eta izan ziren patata frijitsuak oinarrixan, gero txibiak eta saltza mina. Hori izan brutala. Nik ja, Patri, nik ezautu nuenetik saltxipapa, ja edo zer espekus, baina saltxipapa... Eta gero saltxipaparen abesti ezautzen duzu. Hori izan minotzu. Eta orduan ja esatezu, gora gutarrak, eta bukarerin mundua mesedez. Bai, Ni saltxitxa eta zu papa. Bai, izu kontratu diotela baina abdominalan olako programa baterako, olako marka baten dako. Segon hori asfaldikoa, ez? Ez dakit aspaldikoa, baina burutik ez da ondo pertsona hartu eta hemen abdominal bezala jartzeko holan silikon asko zerbait hor jarritza. Bueno. Hori esan da gero. Hemen saltza. Guazen itzeitera, gastronomia arabiarren inguruan. Oso haundia eta anitza dela, azkenean horri 3 herrialde baino gehiago hartzen ditu, eta ez da bakarrik Marruekosen zentratzen, baizik eta hor alde guzti hori, eta orduan, bueno, 3 ataletan bereiztu aldegu, ez? Magrebtarra, hori da mendebaldeko gastronomia, gero Masri gastronomia, hori erdialdekoa, eta gero Levanteko gastronomia, hori izango da ekialdeko, ez? Vale. Orduan, bueno, horren arabera, bueno, bakoitzak badauzka bere berezitasunak eta bere errezetak, nahiz eta batzuk, batanean antzekoak, berdinak izan. Gero bakiu baita daukatela ramadana, hor egunean zehar ezin duten jan. Orduan, bueno, erlijioak ere beraien elikaduran zer esan nahi handia dauka, garai batean hemen zeukana bezalakoa, han ere nik suposatzen dut, zen gero da arabiar gehiago ezautzen nahi naiz, ez dutela bera, bai, ni arabiarra ba naiz, baina ez musulmana. Hori da hemen izatea moduan, beraien dako gu kristauak gara denok, eta ez. Eta hemen, bueno, kristauak eta ja vigiliat egiten dutenak, gero eta kitxiago izango dira, ez hau da, jende egiten duela eta hori, baina, bueno, herrialde musulmanetan ere berdina. Bueno, batzuk ja txerrikia jaten dituzte. Danetatik. Bai. Hemen txezikoa espeziak bai danetatik jarri ditut. Lehenengo indot oinarri bat, maonesa, ziapea eta estixakin, eta gero jarri ditut kuminoa, oso lan asko erabiltzen dana. Oso arabiarra. Arabiarrian, tipula eta berakatza lehorra, piperautza eta oreganoa. Eta izango da, gure saltza. Ontxe, erlijio... Eta mina zerek ematen dio, zer da, piperrautzu mina jarri diozu, ero... Estotza ematen, bapesak. Mina ez da izango. Ez, espeziatua gehiago. Patata minak esan dut, azkenian patata kolan saltza batekin laguntzia rendielako. Eta igual horren akordauko garelako, baina ez pikantia dielako. Ontxe, erlijioa ipatu duzu nontan. Bai. Nakitzune mutia, indiara doiela, no konta gozut. Bai. Eta bertan bixatua zabilen itxen. Bai. Eta bixatuan aukeratu inbidau, ze erlijio daukan. Eta ez dutza usten ateoa edo sinizmenik. Bat jarri behar da? Bat jarri behar da. Baina jarri behar da bai ero bai? Bai, eta berak esaten, baina nik, ez daukat erlijiorik. Eta zein da raroena dagoenan, danetatik, nik hoxe aukeratuko nuen, bat esaten ez dakit zauen, berak... Lau txakur txikik egiten dute hau, venga, hoxe hartuko nukenik. Berak kristaua jarri zauen, salako, apur bat, bastakit, espero sabiena edo, baina bai, eta bat aukeratu bizaben, ezin zauen hori utzik jarri. Nik ikusiko nuke bat, Julenen jarraitzaileen erlijioa, pam, isa, antz, ez da, pastafaria. Otutze zaizue, Pastafaria. Pastafaria, hori da, horako zerbait, hoxe jarriko nuke. Zigor. Patat, ostra, zen nola inda hori? Magia, kontako zukero trukua, bale? Bale. Orduan, patatak hemen jarriko ditugu, hau gainera holan izaten da, asaltxo batzuk, asala eta guztiz hartu ditugulako. Hori, hemen izaten da holako bustineko ontzi baten, gero saltza gaietik, era sotzak. Bai. Ez holan, holan, baina tipiko aldera. zerrezkakin ere berdin. Bai. Hau,
hemen behin baino, eta egia da, honean jendeari esaten diozunean patatan azala jan aldala, ero jartzen dituzunean, igual lagun egin eginez hartu, eta patatak, gazteak direnean da hori, garbitu ondo azala, eta frigitzen dituzunean jendea, azalda guzti hori, azala, patatan azala jan alda, ondo garbitu behar dira, garrantzitsua da patata horiek ondo garbitzea, baina ero patata dena jaten da. Hori gordinik ez, patata bai dela gauza bat, eta gauza... Bueno, gordinik ez da baino bezak jango zigor. Bueno, guk hemen kuiatxo karpatxio egin genuen, eta batzuk eskua burura botako zituzten, ikusiak kuiatxoa gordine jan genuela. Eta onjoak gordine jan izan ditugu hemen, onjo batzuk sano-sano daudenean da, eta beste batzu irudituko zaie, baina patata ez da ona osasunan dago gordine jatea. Eta beste gauza pilo bat jaten ditu, eta askori oraindik sushia ikustea nola jaten duten arraia gordinek, iruditzen zaie esaten dut, ez da burutik ondo. Pasa plantxatik pixka bat ez dutela... Patatarekin hori ezin da egin. Gauza batzuekin, elikai batzuk toksikoa dira. Ez du esan nahi hilko gaituenik, baina bai, kozinatu imar dira da pixka. Martorri apurtxo bat baukat. Bai. Beraz, espezialdera goi esanez, hau jarriko atzatoran txikituta gainetik, zemengotza ikutu usaintxu indartxu bat. Vale. Zaporia be bai. Biteldi, galdera bat. Bukatzeko gaurko eguna. Bota. Ze liburu irakurtzen ari zabein? Bal zaude irakurtzen bate bat? Pentsatu duzu bat erostea? Banabil bat irakurtzen. Bai. Enaz akordatzen izenana da, hola, abeslari batena. Badakizu atara dute zure dibaren liburu bat? Rosaliana? Ez. Parabereko markesaren... Bai, eleberri bat, eleberri bat atara dute, fikzioa da. Bai, ikusi dut. Baina bere historia eta holan pixka kontatzen duena. Eta hor, pixka kontatzen da, garaiaetan zer jaten zan, eta horren inguruan hitz egiten da, eta... agian eta rezetan bat ere agertuko da. Erosin doztazula eta oparitin biztazula, bakiztelako asko guztako eskerrik asko. Ez, hori Denisek ekarri izu, ze bi astea indiara jongo da, eta pelota iteko gero, hori ekarriko izu lasai, ze han indian omen da bestseller bat. Bai? Indian? Bai, mundu guztiak irakurtzen. Bale, broma da. Denisai izango zat espezia batzuk ekartzeko, eta holan bere bueltan, ingoitxugu errozetan batzuko lan indiakoak, berak espeziak ekartzen baitu. Ez hau zan lehenko gunean. Ez dakit, motxila eraman edo maletia, eta nik maletia, bestera, motxilan ze opari sartuko jartu niri bueltan ekarteko. Ero, postabidez bidali aldu. Kaja handi bat hartu, eta postabidez bidali. Nagisa da. Hori egitera ez da... Zigor, nagisa da, nik ez dut pentsatzen, Hemen txe. Patata arabiarrak, txorienen, goxuak. Ia ba. Miskat. Hoi da. Martorri eta guzti. Bai, mesez. Oso, ona. Goxuak. Pikante puntua tegin, honek bikaino ongo zen, Patri? Pikantea botatzen zu faltan? Nik jefian dako egin jota? Kalterik etzen ningo. Atzotut. Piperautza gozua izan biharrean, piperautz mina alda jarri, edo lako pipermin bat olan txikituta, edo, Kombinua da olan pila nabaritzen dana, baina, azte bukarako badukazue bi ideia berri, eta gero zuen planak egin, azte hemen espero zaitu. Ale, Jo. agur.